Kaixo eta ongi etorri gaur gurekin programara. Gaur, Plentziako itsas estazioan gaude eta Jonan Marigomozekin hitz egiteko aukera izango dugu. Kaixo Jonan, ze nolako ikerketak egiten dituzu hemen pien? Eta nola funtzionatzen dugu, nola da pieko funtzionamendua? Pien jaio zenetik kontzibitu zen itsasoa aztertzeko eta ulertzeko gehien bat. Itsasoren osasuna ulertu eta ebaluatzeko eta beste alde batetik itsasoak eman ditzazken baliabideak gure osasunerako ezagutzeko ere. Habia bi aldeak, ozeanoen osasuna alde batetik eta beste alde batetik ozeanoak gure osasunerako ekar dezakena hori aztertzea. Habia egiten dugu. Eta nola egiten dugu, aldugun bezala. Gu gara unibertsitateko irakasleak eta ikertzaileak, eta beraz, unibertsitatean, kampusean eta gure fakultetan baditugu gure bete beharrak. Batzuk, esango nuke zorionez, hemen gaude denbora gehiena, baina gutxi gara. Asko daude hemen denbora zati bat, beste zati bat fakultateetan, eta beste batzu datoz bakarrik igual esperimentu egitea edo sasoiak, klaseak eman dana batera trimestre batean eta beste trimestre batean hemen ikerketa egin. Eta hori da egiten da guztira 40 bat ikertzaile gara eta 15 doktorandoak eta hori bai, daukagun mugimendu nagusia master ikasleekin. Momentu honetan ditugu hemen ia 150 ikasle mundu osokoak, ditugu 40 nazionale desberdinetakoak, kontinente guztietatik, eta hemen daude ditugun masterrak egiten, kutsadurari buruz master bat, itsasoari buruz beste master bat, bi, eta master horiek Europak ematen duen kalitateko labela, Erasmus Mundus deitzen dana, eta horrekin batera hori bisibilitatea, kalidadea landu behar dugu eta finantziazioa eskuratzen dugu. Urtero, 80 beka inguru mundu osotik ikasleak ekartzeko. Eta esan duzu moduan, itsasoa ikertzen duzue, nolakoa da itsasoaren egoera gaur egun? Hori, batzutan egiten didate galdera hori eta nire erantzuna oso politikoki zuzena esaten da. Itsasoa dago gustatuko litzaikukena baino okerro, baina beste horretik da pentsa ezakeguna baino hobeto. Eta orokorrean nik esango nuke lokalki bakuntza handiak eman dira itsasoren esparru batzuetan gutxienez, eta maila globalean ordea badago kezkatzeko hainbat arazo asko eta, ezagutzen ditugunak ere bai. Ez txuri eta ez beltz, gris aldakorra esan dugu. Orduan lokalki hobekuntxoak egon direla esaten duzu, Gorliz eta Plentziako badian, nolakoa da egoera? Itsasoaren egoera, uraren kalitatea? Esango nuke, baita ere badaude arazoak, ez oso nagusiak, baina orokorreak leku nahiko ona da, eta bai kalitatearen aldetik, bai kutsadura erabilpenen aldetik, ondo dagoela esango nuke, baina beste alde batetik egia da arriskuak daudela, eta arduan zaindu behar dugula arrisku horiek ez itortzeko gainean eta ez sortzeko arazoak. Eta asko nabaritzen da, adibidez, Abrako itsasadarrean egondan hobakuntza, eta azken finean oso gertu gaude, eragina dauka, eta hor garbitudan guztia erradan hori gure gainean ere eragina izan du. Orduan, nik esango nuke posiko egon ezkera, baina adi egon behar dugula ere bai, gauzako batzeko eta daukaguna arrisku emezkatzeko. Bai. Eta orain dela gutxi, saritua izan zara, Europako ingurumen toksikologia eta kimika sari hau, zer suposatu du zuretzat eta pierako? Lehenengo gauza izan sorpresa, non espero, nondik berez. Eta bigarrena, da, pierako gozona da, bizibilidade ematen diogulako, ja badaukagu nahiko.
piek baldin eta zerbait daukoan da nazioarteko proiektzio izugarria. Momentu honetan egongo gara kontaktuan mundu osoan laborategitik gora dira, normalean gurekin lankidetzan, elkartutean, elkarrizketaten dabean gaudenok. Eta gaude sartuta mundu mailako sare garrantzitsuenetan, eta izan ere pie da Europako infrastruktura baten partailetako bat. 19 itsas estazioa da Europako infrastruktura bat osatzen dutena, eta izan ginen infrastruktura horren sortzailetakoak, hor barruan gaude, eta infrastruktura horrek eskaintzen ditu zerbitzuak zientzia egiteko eta teknologia garatzeko, bai enpresei begira, bai beste ikerketa zentroi begira, bai orokorrean gizarteari begira. Alde horretatik, proiekzioa handia daukagu. Eta dana horretan laguntzen du olako sariak, olako bizitzea aurkitzea. Saria nola eskuratu edo zergatik eskuratu da, ez daukatu zara. Ezagutze ditut, baina ikertzaile argitsuagoa direnak eta potenteagoak. Saria ez da izan piera begira, pie izan da arrazoietako bat, baina egia esateko saritu dana da, nire esan dezagun ikerkuntza bizitzan, karrera. Horrek niretzat igual ez da albizton, horrek esan edu sartzen ere naizela, horako sariak sarri ematen dizkiete. Baina badauka, nolabait, gauza bat oso garrantzitsua dana niretzat. Irudienez aritu dana da, horako jarduera osagarri askotan nolabait bikaintasun puntu bat eskuratzen. Eta gure partetik bai ni, eta nirekin batera, ni naiz ikurra, baina da ikerketa taldea, aspaldi da nik, duela 35 urte, egin dugu ikerketa goi mailakoa, izan gara pioneroak egin bat ingurumen toxikologian, Europa mailan eta mundu mailan gauza askotan, baina baita ere eziketan, eta unibertseko eziketan, Garabondoko eziketan, esan dudan bezala. Hemen koordinatzen ditugu Erasmus Munduz diren 2 master. Eta hori da izugarria, Europa osoan daude 40 Erasmus Munduz master. Eta gu partatzen ditugu 4 masterretan. Eta 2 koordinatu. Eta horrek sortzen dugu aukera askotar, lan egin dugu eta horrek eskatu dugu esfortzu handia nolabait irakaskuntzan bikaintasuna eskuratzeko, nazioarteko harremana lantzeko, eta hori ere saritu da. Eta azkeneko gauza saritu dena ere bai, diseminazioa. Alegin handiak initugu, zientzia diseminazioan, esparro askotan, eta nolabait da, unibertsitateko irakasle baten oinarrizkoa diren 3 esparru horiek, jorratzeagatik eta 3 esparrutan desente jorratzeagatik, igual esan da, sariaren merezen dira. Askotan, ikertzaile batzuk, irakasle batzuk, nabaria dira esparru batean edo bestean, baina askoz gutxiagotan gertatzen da 3 esparru nagusietan jarduera bikainak eramatea. Eta are gehiago, osatzeko da, esan dezagun antolakuntzan, jardueran, kudeaketan ere bai parte hartzea. Eta duna dira ez da, hemen daukagun itsas estazioa oso genuena guain bete dira 8 urte aste honetan, eta zen gauzak ditugun 8 hauetan, eta dana hori saritu da. Bai, zuk esango zenuke gizakiok ezagutzen dugula ondo itsasoa, ala oraindik misterio bat dela guretzat. Bueno, gizakiok ezagutzen dugu interatzen zaiguna. Eta itsasoa jungara ezagutzen pixkanaka gure gainean interesa piztu duen egian. Eta kostaldean, arrantza, eraikuntza, bizitza eramateko gauza gargen dituenean, orduan kostaldea aztertu, ezagutu, eta beharra pizkat urrutiago eraman gaituenean, orduan hori ikasi dugu. Guztira, gaur egun oso gutxi dakigu, eta itsasoak kontutan hartu behar dugu, ez bakarrik beti ikasten dugun bezala lurraren 3 laurdenak direla, eta sakonenan ere bai, kilometrotako sakonera da. Eta atmosferan, 1 metro gutxi, baino gehiago daukagu, 100 gutxi bizitzarekin, eta itsaso askoz volumen handiago da. Beraz, asko daukagu ikertzeko, eta gaur eguna nun, ari gara itsaso sakonean
gero eta ikerketak gehiago egiten. Zergatik, gauza bera batik, interesa hor daukagulako, itxaspeko horre meategia daude, bilatzeko gero eta gehiago ursakonetako baliabideak, gauza bera arrantza eskase daukagula, baliabide berriak gero bilatu ditugu, bioteknologiaren aldetik, hor daude bizigiro muturrekoak, eta hor bizi diren organismoak muturreko estrategiak dituzte, eta horiek interesgarria guretzat, adibidez, baliabide teknologiko berriak eskuratzen. Zaten. Badago, ikerketa lerro nahiko pilpilean dagoena, dagoela lotuta, entzima hotzekin. Entzima dira proteina batzuk, erabiltzen diela, prozesu kimikoak, industrialak, katalitikoak, errazteko, areagotzeko eta egunero erabiltzen dira industria. Zer gertatzen da? Temperaturan arabera, barute temperatura altua, gure barruan entzimek funtzionatzen dute 27 gradotan, halako temperatura. Beraz, horrek kaltetzen du askotan prozesuak, nekez kontrolatzen da, itxaso sakoneko animaliak bizi dira 3-5 gradotan, eta beraien entzimak temperatura horietan lan berdina egiten dute. Horiek baliatuta, hemengo prozesu industrialetan entzima hotzak aplikatzeko abantaia pilo bat dituzte. Ez nahi sartu dut, baina horrelako gauzak gero eta gehiago ditugu eta horrek eramango gaitu gero eta gehiago itxasoan sartzeko. Baina oso gutxi datu, interesan arabera, gero egin dugu eta hortara ditu dugu. Ondo dakigunez ere, aldaketa klimatikoak eragina dauka itxasoan, zenolako eragina dauka itxasoaren egoeran edo... Esango nuke ez klima aldaketak itxasoaren gainean eragina daukanik, baizik eta ozeanoa eta klima bereiztu ezina direla. Kliman erregulatzaile nagusia ozeanoa da. Orduan, kliman gertatzen diren gauza gehienak, gertatzen dira ozeanoan zerbait gauzatu dalako, edo gauzatu ez dalako. Eta aldoretatik oso garrantzitsua da horretarrik entzat. Ez da bakarrik klima aldaketak ze eragina daukan ozeanoren gainean, baizik eta ozeanoren aldaketun erabera, zenolako ondorioan daude bai klima regulazioa. Eta hori esan da, ulertzeko pixkat kontzeptu orokorra, ohituta daude, entzuten zeintzu diran klima aldaketaren ondorio nagusiak edo larrienak ozeano itxasoaren gainean. Eta, danok entzun dugu temperaturan igoera eta horrelako ondorioak daitezkeela, horre ditu ondorio anitz eta batzutan kaltegarriak bai itsas baliabidentzako, arrantzan, mila gauzo, baita ere entzun dugu itxaso mailaren igoera dela eta golden probabilitate gehiago eta kostaldeko herriak uretan ondoratuko direla, hori eraso bat ere gertatuko da. Ez da bakarrik klima aldaketa, baina esango nuke arazo globalak sartzen direla, tanak esparru berean, badaukagu plastikoen arazoa hor leku guztetik daudenak eta bat. Eta nire gustatzen zaita aipatzea zerbait, normalean ez duguna ezagutzen, eta hori da adibidez itxasoa azidifikatzen ari da. Hau da, aldizue, azidotasuna neurtzen dela pH-ren arabera, pH zazpida neutroa, eta hortik bera doanean azidoa da izan. Itxasoren pH-a pixkat basikoa da, 8 aldera dago. Dezima gutxi batzu aldatuta, bi dezima edo, nahikoa da bizitza guztia zera aldatzen. Eta hori da gertatzen, zergatik, CO2 daukagu atmosferan, eta gehiagizko CO2 hori atmosferan dagoena uretan disolbatzen da, eta orduan azidotu duten da itxaso. Eta horre ditu ondorio asko, horien artean adibidez, kaltzioz egindako organismo guztiak kaltetuta sortatzen dira, eta ez dira behar bezala hasten, horrelaka eragina ez zurra duten arrain guztien kasuan, baina baitaren, menuskoetan, eta hainbat organismo kaltzioz egina daudenak edo garrantzitsua dira. Eta bestalde batetik, badago horren ondorioz dirudienez beste efektu bat, eta da mundu osoan
izaki gehienak gero eta motelago azten ara direla, eta gero eta txikiago direla. Eta dagoelako, txikiagoak izateko tendentzia bat eta asko lotzen dute azidifikazioarekin. Ez da ikusten, temperatura igotzen denean begara jasotzen dugu informazioa, gradoi buruz izaten dugu temperatura igoerari dagokinez, pH-aren jaitxerari dagokinez, dira desimak edo zentesimak etorri nahikoa da ez da aldaketa sortzen. Baitu barazoak, badaukagu zer aztertu gaur. Bai, esan duzu moduan, gizakiok ere badaukagu eragina itsasoarengan. Orduan, nola izan behar da gu eta itsasoaren arteko erlazioa edo? Hori, interesgarri da, ni batzen nahi, gaztean nintzenean, nolabait nano pentsatzen genuen, itsasoa mugagabea zala, dena sartzen zala hortik. Hirurogeita hamarkadan, egin bat, bazegoen lelo nagusi bat, adibidez, kutsaduraren kontra diluzioa zala, hau da hartu duzen kutsatzaile, bota itsasoa eta hor diluituko da eta galduko du bere almen kalte egiteko almen guztiak, toxikotasuna eta dena hor galduko zen. Eta hori genuen, eta gero konturatu gara denborarekin ez da lain handia, eta gainera gauza guztiak gertatzen direla, hor ditugu arazoak ditugun kutsatzaile guztiekin, eta plastikoekin, eta hainbat gauzekin. Orduan, hori izan pentsamendu gara gartan. Evoluzionatu gara, eta hor egun zeharo kontrakoa da. Eta perspektiba orokorra nagusitzen da, itsasoa eta gizakiak nolabait bereko osagarriak garela. Eta badago oain duela 12 urte gehien bat garatzen ari den korronte zientifiko bat, deitzen dela One Health, osasun bat, eta hor barruan sartzen da nolabait ingurumenaren osasuna, ozeanen osasuna, gizakienarena, eta pasabizitza eta baliabide biologikoena, dana modu berean interpretatu behar da, eta integratu batean ulertu eta tratatu behar da. Berdinki da baina bezala, eta orduan ikuspegi horretatik, gero eta gehiago aplikatzen dira, gizakiaren osasunerako ditugun hurbilketa kontzeptuala, tekniko, esperimentalak, itsasoaren kasuan, animalien kasuan, eta aldi berean, ari gara erabiltzen modelo berriak ikerketa egiteko, adibidez itsasoko animaliekin gizakiaren osasuna batzeko. Orduan integratzen da kontzeptu bakar batean. One Health, One Ocean, One Health, ozeano bat, osasun bat, eta hori da gaur egun, zan ezagun ingurumen zientziaren artean nagusitzen ari dan pentsamolde potente. Bai. Eta orain, COVID-19-aren krisiaren ondorioz, suposatzen dut ikerketak gelditu direla, eta orain normalitate berri honetan, berriro ekin diezuela ikerketei. Nola izaten ari da normalitate berri hau? Hori da zerbait, ere orokorrean jendea eta oso konstientzia izan, zen horako eragina izan duen COVID-en etena, izan dezagun, ikerketa jardueretan. Dana gelditu da, badirudi bakarrik COVID zegoela, ulertzen da, hori egin behar dela, baina batzutan, konturatu behar gara, galera horiek, ez direla bakarrik, bila bete moztuta, batzutan horrek ekartzen du urte osoko galera bat. Gehien bat biologian, eta itxas biologian, fenomen asko estazionala dira, eta orduan, udaberriko laginketa egiten duzu, edo animaliak emankor daudenean bere garaian neukalketa zikloan hartzen dituzu, edo horrengo urte arte ez dakazu materiala estigatzeko. Hainbat gauza horrelakoa, eta lan horiek galdu ditu. Hasi gara oin dela gutxi pizkat martza hartzen, baina ezin da esan normalidade hau berria balitz, ni oso kezkatuta izango nintzateke. Nik espero dut hau izatea normalidade berri batetarako bidea, eta normalidade berri horretan, argi dago ikasi behar dugula eta akatsak ez egin berriro eta
segurazko distantzia sozialak landu behar ditugu, mobilidadea globalizazioan esporroan landu behar dugu ere bai, eta asko ikasi behar dugu, gauzak ez dira izan nundik ere izan ziren bezala, baina bestalde batetik, impresio daukat, asko bizi gara partxeak jartzen, partxeka eta bar, pentsatu zaun normalidade berria bala, eta esan behar da ikasbide bat normalidade berri bat egizteko. Hori izten denean, ikusiko dugu zer egiten dugu, baina seguro asko aldatuko gala eta eragin handia esango dula, gauzu guztietan bezala ikerketan ere bai. Eta bereziki, itsas eta ingurumen ikerketan, hori nolabait sasoiek markatzen duten erritmo egin. Bai, koronavirusa azkenean gure eguneroko bizitzan aldaketa handiak ekarri ditu. Itsasoan ere aldaketak ikusi ahal ditugu? Nik uste dut, duten hartuta itsasoaren dimentsioa. Duten hartuta, denbora tarteak nolakoak izan diren, hangoz, impacto gutxiko eta puntualeko gauzak izan ditugu. Esate baterako argi dago ikusi ditugula izurde gehiago, baina gehien bat hori da anekdotikoa, segurazko da, zarata gutxiago indugulako hildetan. Eta hori dira ikustera beze gertatzen den. Segurazko, zenbait arrantzu esparroetan gutxiago harrapatu da, eta horrek nolabait ekarriko du espezioien areagotzea, baina baita ere anekdotiko eta puntuala izan da, zerren gauzak zenbat usatzen diren eta nora guazen aldaketak egon dira. Nik ez nuke esango bereziki oain arte gertatu danak eragina daukan. Gustatuko leitzadake oain gertatu danak gure jarrera, gure jokabidean, gure mentalidadean, gure ziketan aldaketak ekartzea eta aldaketa hori esker gure itsasoarekiko, naturarekiko eta gure artean dagoen harreman horiek beste modu batean egiteko horrak hori berri gertatzeko eta antzekoak ere gertatzeko. Bai, konforme. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta hurrengo arte. Hurrengo arte. Ni esker.